Egunon entzule goizeko 12ak, eguerdiko 12ak eta 2 minutu dira San Francisco plazatik zuzenean ari gara, Euskal Herri Irratiaren sintonian zaude, FM-ko 88.3 eta badakizu gure agerkari digitalaren bitartez ere, jarrai gaitzak kezula Euskal Herri Irratia.eus. Saioa telebistarekin ere elkarlanean ari gara, ordu biak bitartean, tertuliak elkarrizketak eta musika zuzenean izanen dugu. Saioaren bukaeran gogoratu dezagun Joseba Irazoki, gitarrista beratarra etorriko zaigula, baina horren aurretik bestelakoak ere izanen ditugu eta horren berri emanen dizuegu saioaren atariko honetan. Saio Alkaiza, egunon? Egunon, Behiargiarena, zer moz gabiltza? Ongi esan beharko. Zuia egunak dara matzazu hemen, ni lehenengo alde daukat gaurkoa? Bai, baina ez dakit, ohitzen ari gara eta beste aste bat edo beste bi aste ere edo beste lau hilabete ere eginen zen ituzkezuk hemen. Horrela lan egitean ikuste dut gozamena dela, ez da? Ikusten azkenean eguzkitan bada plazerra, ez? Bai, bueno, aurreko egunetan esan beharra daukagu 30 gradutik gora izan dugula termometroa, merkurioa, eta gaur agian plastiko honen azpian ere izanen ditugu 40 gradu, ez? Ni bentsat izerditan nagoia. Bueno, plastiko honetaz eta koloreaz, plastiko beltzak nik uste dut oraindik ere gehiago erakartzen duela eguzkiaren beroa, baina horretaz guztia... Nik uste dut hori da probatuta dagoela ere. Bai. Izerdi patxetan bukatzen dugu saioa, eta nik uste dut kilogramo batzuk ere galdu ditugula, hidratatzen gara, hori bai, inguruan ditugun tabernei esker, eta esanen dugu... Eta txosnei esker, herri San Fermina gunean jarraitu zen txosna ikaragarri polit eta egoki hauei esker ere. Hori da, eta zenbait plazetan ari dira lanean, Errekoleta plazan, San Francisco plazan, eta beste alde batetik ere, San Jose plazan, 3 plazetan, eta horren berri emanen digute bertako lagunek, baina horren aurretik esan beharko genuke gaurko egitarau ofizialean eta bestelakoetan zer daukagun, ez da? Egunero bezalaxe. Bueno, koka gaitezen saioa, uztailak 11 dugu gaurko eguna, astelena, aurren eguna, eta umeak ere izanen ditugu ordu bata inguru horretan, jakin nahi dugulako aurrek nola bizi duten festa, jaia. Zer daukaten jaiek aientzako ere bai. Hori da. Nebauzu egitarau ofiziala, edo aurrak aipatu ditugula. Aurren eguneko egitaraua esanen dugu. Bai, edo bintzat erraldoiak, esate baterako nondik nora ibiliko diren. Gaur ibilbidea Foruen plazatik atera dira, Gaztelu Gibelera egin dute, Erruki etxea, Foruen plaza, Jangoasi Miranda, Bake plaza, Jangoasi Miranda berriz, eta orain Takoneratik ibiliko dira, aduanako txokoa hartuko dute, eta Errekoleten plazan atsedenaldia jarraipena eginen dute, Kale Nagusitik, San Lorentzotik, jarauta esan behar nuen, Eslaba, Kale Nagusia, San Saturnino, Udaletxe plaza, Mercaderes, Txapitela, beraz, gure inguru honetan, 50 metro inguruan ibiliko zaizkigu, eta agian aurreko zenbait egunetan bezalaxe, erraldoiak eta kilikiak, eta buru handiek ikusteko parada izanen dugu, gure oholtza honetatik egitarau ofizialean aurren egunean. Aurren egunari dagokionez ere gauza ugari dauzkagu, izan ere oraintxe bertan aurrak arira lore eskaintza egiten San Fermini, eta 12an aurren dantza jaialdia izanen da oraintxe bertan esea Gazteluko plazan hori ere. Gero hauek festak hauek dago Askatasuna plazan aurrendako puzgarriak, txontxongiloak eta beste dauzkatena, eta musika kalean ezinbestean beti bezala. Aurrentzako gutxi gora bera hori da guztia goizez, baina arratsaldez ere izanen dute zer gozatua, izan ere txontxongiloak egonen dira berriz, eta antzerkia ere kalean. Oso ongi, eta Arturo Kanpion euskaltegiak dakizuen bezala, hortxe, Zaldiko Maldikon hartua du ostatua, eta gaur rap gaua izanen dute, 9:00 aurrera, Manugaitz, Xatelite, eta RPV-ko Josu eta DJ-ak arituko dira. 9:00 aurrera izanen da hori, eta Takoneran oinez txokoa eginen dute, daukate, paratuta, eta gaur abentura tailerra eta rokodromoa, 6:30 aurrera, 8:30 kontzertu akustikoa, Jon Basaguren izanen da, eska kontzertua, 11:30 aurrera, Bolbora taldearekin, eta dantzaldia, trikidantz berbena
taldearekin. Hauexek eta beste hainbat kontu batetik bestera sortuko direnak, ezta? Azken orduko berri bat ere baukagu, zoritxarrez oraintxe bertan entratu gara beste eraso sexista bat egon dela, bortxatu egin dutela salatu du beste neska batek, ikerketa abian jarri udaltzaingoak neska bate jarritako salaketa horren harira eta takoneran izan da sexu erasoa. Ez dakigu besterik momentuz, baino zoritxarrez Sanferminetan jazotako sexu erasoen beste bada. Eta horren inguruan berri gehiago, albiste gehiago jasoko ditugu, udalak deitua duelako prentsaurrekoa ordu baterako, eta horren erreakzio ofiziala ere ezagutuko dugu ordu bat barru. Bestelakoak ere, aipatu dugun bezalaxe, 3 plazetan, 3 giro ezberdin, eta horren inguruan hitz egin nahiko genuke egunero bezala arduradunekin. Hor daukagu gure inguruan saioa. Gorka Iriarte eseria gurekin batera gaur holtzan San Francisco plazan, zer moz, Gorka? Ongi. Ongi esan beharko, ero ongi egiten. Nekatua, purradia lana pilatua eta loa ere, baina gustora. Egunak dara matzaztuia da hemen lanean. Bai, seitik, nik behintzat aukera eukin nuen 6an libratzeko eta Parranda pixkat egiteko, baina geroztik ere ardura mordo auki ditugu, txandak eta horretan ibili gara gaur arte. Esan dugu, jada egun batzu dara matzazuela, eta zer moduz joan da? No, ze valorazio egiteuzu, Gorka? Itxoin barko dugu 14 arte ere, baina orain arte, pozik gabiltzaz, behintzat aurrera ateratzen ari dira, bai, 3 plazetako guneak, eta tartean arazoak ere izan ditugu, batez ere teknikoak, uste dute, 3 plazetan ere banatzearena hori ekarri duela, ez? Baina bestetik aurrera atera dira, jendeak erantzun du ere, egitarauak ere aurrera jarraitu du, eta oraingoz oso pozik bai. Eta gaurko egunari begira diez, zer daukagu? 3 plaza dauzkagula badakigu, baina zer dago bakoitzan, zer eskiniko digu? Bai, nik ere txuleta hartu behar daukat. Osongi, batzutan beharrezko izaten da, ere gehiago Sanferminetan, ez da? Burua dagoela azkenekotan. Hala da, azteko San Francisco plazan, hemengo plazan, dantzari txikien aipatu zuen eguneko hasiera, hemen ibili dira orain arte, eta arratsaldeko 5etan odeimagoa izanen dugu, eta 8etan kontzertua, The All Nighters Joe and the Swiss Knife. Gainontzeko plazatan zer dago? Bai, gitaraua jarraitzen du bestetan, Rekoletasen 8:30 elektrotxaranga hasiko da, suposatzen dut, bertatik irtengo dela, eta 11:30 Shockwaves eta Arkada Sozial. Eta San Jose plaza falta zaigu, bukatzeko? Hori da. Eta gaur gazte eguna antolatua dago, bertan izanen da Bazkaria, hori da, San Jose egunean, eta ondoren 6etan, arratsaldeko 6etan, dantzaro, eta 9etan Joseba Irazoki ere ibiliko da. Oso, Joseba Irazoki gaina gaur gurean izanen da gero. Bai, enekien. Ederki, Gorka, beraz ja aletu diguzu gaurko egitaragoa, ezakit zerbait dagoen bereziki azpimarratzeko gaurkoan. Ez, ikuste duzu, azkenean egitaragoa paroa da, denetik dago eta aukera ezberdinak, ez? Adin guztietako, pertsona guztientzako. Hori da, eta plaza hor, gogoaren arabera ere, plaza ezberdinak eta hori xe. Osongi, Gorka, mila esker guren izateagatik, eta batez ere bakit gaur daukozula, deskantsatzeko aukera, atxeden hartzeko eguna, beraz, pentsatu izanen duzula kriston gogoa hori probesteko, ez da? Gaurko amaitu eta atxeden luze hartu. Zenbat ordu, lo? Espero ezagun 24 orduz behintzat. Txandak bezain luzeak izan daitezela ere lo tarteak, ez da? Bai, atxeden hartzeko behintzat egun bat hartuko dut, bai. Osongi, Gorka, mila esker guren izateagatik. Bai, zuei. Bai, aio. 12:10 minutu dira, bestelako mezuak orain, eta hemen txegara bueltan bertsolariekin egin zuzen ere. Plazatik lehen aipatugu eraso sexista bat izan dela beste behin Sanferminetan, atzo zoritxarrez emakume batek salatu du bortxatu egin dutela, eta deialdi egin dute peinek, eramanen dituzte salatzeko pankartak zezen plazara, eta gero elkarretaratze isila egonen da 9:30 Gazteluko plazan.
Bestelako kontuak ere izanen ditugu zorionez eta alaiagoak bertsolariak etorri zezkigu gaurkoan, Sustraiko Lina eta Jon Maia dira gurekin, zer mauz zabiltzate? Oso ongi, San Ferminetan. Bai, hemen kalera hartzen da, jazta. Ez da, esfortzu gehiago behar. Hemen oraintxe bertan ez dakit entzuleek entzunen duten, baino bada txaranga bat ere musika jotzen, eta zarata pixkat egiten, orduan, bueno, badaukago ere hemen jaigiroa ez da. Bai, atzo ere bertxotan ginen zaldiko maldikon eta saioaren erdian agertu zen beste txaranga bat. Eta hola ibili ginen, kompetizioan. Bai, hori dute ona San Ferminek, ez? San Ferminetan bertxotan egiteak. Bai, baina era berean ez jakiteak zer topatuko duzun, zer noiz topatuko duzun, batzutan sorpresa onak ere ematen dizkizu, beraz, hola hartu behar dira gauza hauek. Nola hartu dituzu zuek halako saioak? Askotan, behitu, txarangaren bezalako kontu bat agertzen denean, heldu leku bat bihurtzen da kantatzeko adibidez. Bada beste gai bat, ez da? Gero, baldin bada saio bat hemen plazan eta beste planteamento seriago batekin, eta igual ari zara gai serio bati buruz, eraso sexista adibidez. Eta derrepente txaranga bat gurutzatzen da eta, bueno, guztiz eteten du orduan logika. Eteten du eta distorsionatzen dizut dena, ez da? Gaina pentsatu inbarrezu pixka bat konzentratuago, baina jakineko terrenora o jaigiro hortara zoazenean jakinik, ez da, bueno, orduan... Ja prestatu egiteuzu burua, etorri... Ja, gerrara zoazen. Hori da. Esan behar nizuen, gaur ere saioa izanen duzue, balkoitik balkoirako saio bat izanen da, eta konta iguzu ez ordutan den, zeinekin, onintza ere bago, zuekin batera? Bai, ustut, launika peñan izango dela, Jarauta kalean, eta onintza eta 3 egongo gara, ordu bat erdietan, eta hortik aurrera ezin dizut gehiago esan, nik ere ez dakidalako. Lehenago ere egin izan duzu Sustraialako saiorik, ez da? Balkoitik balkoirako saioak, eta nola joaten dira normalean? Bueno, denetatik izaten da, baina formula politia izaten da, entzuleek askotan tortiko lisarekin bukatzen dute gora begiratzearen poderioz, baina bueno, uste dut San Ferminetan bermut ordu ona dela, eta jendea goxo egoten dela, eta gaina Jarautak itzal pixkat ere badu, eta Pentsatzut despistatu asko ere iritsiko dela, ez da? Iritsi eta derrepente bertsolariak balkoietan ikusita harrituko denik badela. Olakotan entzule kasuala izaten da, ez da? Asko, bueno, beti daude bertsozaleak eta propio etortzen direna, gainera hau launika peñak antolatzen du, orduan bere jendea ere egoten da, ez da? Bere egitaraua da. Baina bestela, beti pasatzen den jendeak ikusten baditu bertsolariak eta gelditu iten gera, ez da? Ordu erdi bat, hori dute ona kaleko formulek. Ez dala areto batean egiten dela eta propio jun behar duzula, ez da? Topatzen dezunean kalean, txaranga bat topatzean bezala. Batikoutasunak badula tarte gehiago hor ere. Hemen funtzionatzen du behintzat, bai. Hori da, esan dugu oraintxe bertan arituko zaretela launika peñan, baina bada bertsolari asko gustatzen ez zaien gauza bat, eskatzea lako elkarrizketetan aber saiotxo bat egin dezaketen, ez normalean ez da izaten oso gustokoa, baina guk ulertzen dugu San Ferminak ere bairela data berezia eta igual gaur badela egun hori eskatzekoa, ez da? Eskatzen baldin maizuet hemen bertso batzuk egitea batean animatuko zineten? Bueno, eskatzea libre izaten da eta orduan animatu beharko dugu, ez, Jon? Jasiko nahi zuzu edo? Irratian bersotan plazari begira, entzuleak etxetan lo egongo dira, nahiago nuke denak esnatu balira, bertso hauekin norbait esnatzen ari da, ordu hauetan ez da parranda hainbeste. Gorputza aldaukazu Jon parranda eske, zuk ere nahi badezu etorri zaitezke, launikara biak mugitu gaitezke. Han ambiente ona egoten da eta beti dago bermut bat guretzat gordeta, ta jendea inguruan buelta eta buelta, kalea utzi arte berso ez beteta,
orain ezingo degu gehiegi kantatu. Txorra da denak ezin ba orain kontatu. Gu bukatzera goaz mesedez barkatu. Hau ez da meza eta ezin da luzatu. Txaloka entzulea San Francisco plazan, mila esker gurean izateagatik, Sustrai eta jo, mentzat erakustaldi ederra egin duzu eta orain baten bat gehiago animatzen den, balkoiti balkoirako saioa entzutera. Han egongo era. Ojalá ongi segizuek ere. Hori da, mila esker Ondo biei. pasa. San Fermintza saio egiten ari gara, zuzenan Euskal Herria Irratian, San Francisco plazatik, entzun gaitzakezu euskalherriairratia.eusen, zein 98.3.an beti bezala. Eta ezinbestean San Fermintzan lehen mailako gonbidatuak izate ditugu beti, eta gaur Mila Martinez Gaurrieta jotera alkago gure artean, plazer bat, Mila. Kaixo, egunon guztiei. Egunon, launikako bazkida zara eta hona etorri zara zapi berdea jantzita, zer moz San Ferminak? Bueno, lasai, ongi disfrutatzen, batez ere goizak, nik ja. Gauak ja urruti gatzen altzaizkizu. Gauak gazteagoentzat, bai. Bueno, hainik egunez ere alda parrandatxoa egin. Bai, ederki gainera. Esan dugu zu launikakoa zarela eta gaina pentsatzut bereziki bizitzen duzula peña horren egitaragoa, peña horrek egiten duen guztia. Zertan ibilizara urten? Uztaiak 11 dauzka, orduan egun batzuk izaituzu peñarekin ibiltzeko, non egon zara? Bai, noski, lehenengo egunetik, beti hasten gara 6an peñan 11ketakoa egiten, txupinazo baino lehen, txupinazoan ikusten dugu, eta gero ja parrandan ateratzen gara 6an, bereziki ez dago egitarau peñeroa, nolabait esateko, ez da zezenetara joaten eta gero 7an, zezenetara, txarangarekin, Gau ez ez, baina zezenketetan pentsatzen du, tortxe badago lagira eta festa pixkat ere bai, gaur joango naiz lehenengo egunean, baina bai txarangarekin buelta eta parranda pixka bat, bai, lagunekin. Osongi, esan dugu jotera euskalduna zarela, askok igual ez zaituzte ezagutuko, orduan konta iguzu zer den zuk egiten duzuna. Zuk improvisatu egiten duzu, prestatu egiten duzu, nola da kontua? Bueno, normalean prestatu egiten dut. Eskatzen badidate abesteko, ez dakit, euskararen eguna baterako, herri batean, prestatzen dugu bereziki horretarako. Beste batzutan egiten dugu jota tradizionalak itzuli, beste batzutan bertsoak hartu, adibidez Salvadorrenak eta jota bihurtu. Eta jota mugan eman. Bai, denetari. Nola hasi zinen, labur kontatuko dugu, baina nola etorri zitzaizun derrepente jota sortzeko grin hori? Beno, izan zen, ez dakit, barrutik atera zitzaidan, esan nuen, ez dago jota euskaraz, hasi ginen Salvadorren bertso batekin, baina gero esan genuen. Ze bertso zen Salvadorrena? Nire etxea. Hoi nire etxe maitea. Bai, badakitzen den, ederra askoa da jotan egiteko ere. Eta orduan hori izan zen burutapen batean izan zenuela, eta orduan bihurtu zenuen jota bertso zar hori. Bai, horixe. Holan izan zen, eta baita ere, Benafarroko kanta batekin, iduzki denian, hori, musikari batek esan zigun, jota doinua bazuela azpian, eta guk bihurtu genuen ere kanta tradizional hori jota moduan abesteko. Eta geroztik urteak pasadira ez da? Bai, bakarra otezaren, jota euskeraz egiten duena, edo bagoen besterik? Badakit badagoela, baita Faian, Lizarran, hemen Iruñan ere, baina ez dut topatu horrela jotak bakarrik euskaraz abesten duena. Guk noizbait egin dugu, gero eta gutxiago, ze beti behar dugu laguntza, nik behar du laguntza, bakarrik ezin dut egon ordu bat, emanaldi bat ematen, eta instrumentuak eta beti zailtasunak
jendea juntatzeko. Egin beharko dugu zerbait jotero euskaldunen... Jotika bat, aranagoa eta abesten dut, gaur Egin beharko bezala. genuke agian jotero euskaldunen topaketa noiz baita. Halako bilkura bat eta ikusi, pentsatzen dut uste duguna, baina gehi hori izanen direla, ez direla gutxi izanen azkenean. Nik pentsatzen dut gero eta gehiago, ze badago gazte askok euskaraz ikasi dutenak, eredukoak, joteroak direnak, eta bai seguro baietz egin dezakegu zerbait. Azken galdera, Mila, gaur uztailak 11 dauzkat, astelena, eta zein da 14 arteko plana, edo gutxi gora bera, ze data dauzkazu, edo ze ekintza dauzkazu egutegian gorriz markatuta, galdu ezinezkoak. Beno, bereziki gaur da egun berezia, barra edo peñako txanda, zerbitzu txanda, gaur dagokit, guk deitzen dugu rekorrido ibilbidea, hau da, musikariak lagundu peñatik plazaraino eta gero plazatik ibilbide osoa egiten, eta musikariei edari atera, eta hori, pankarta eraman, guzti hori. Bai, hori, eta orduan ja juntatuko gara peñan bazkaltzera, aurretik bertso balkoia Hori, oraintxe bertan ez da ordu batetan izanen da launika peñan, sustraiko linatio maiarekin, tonintzen bitarekin? Hori da, azkar bazkaldu beharko dugu, zer lauetarako ja hasi behar dugu prestatzen... Daukazu, arnasa hartzeko astirik, Hori da, zezenetara, gero gaur segurazki, hori, dagoela bilkura bat, emakumeen eraso sexisten inguruan, eta joan beharko dugu aldatu beharko dugu ibilbidea pixka bat, guzti hori, eta ikusiko dugu gero nola bukatzen dugun. Auskal nola bukatzen diren San Ferminak, nola hasten diren beti jakiten dirata, baina nola bukatzen diren hortxe airean geratzen da. Esan dugu jotera euskalduna zarela, eta ezinbestan Euskal Herria irratitik eskakizun bat egin izun, eta zen ea zuzeneko jota bat kantatuko ote zen igun hementxe hartan San Francisco plazan zuzenean. Pentsatzuta animatuko zarela, Mila? Bai, animatuko naiz, eta gainera, lehen esan dut, ez dudala bapatean egiten, baina gaurko jota prestatu dut bapatean, hementxe bertan itxoiten ari nintzen bitartean. Erraietatik atera zaizu eta zergatik, ez dakit nahi duzun esplikatu da nahiago duzun jotan entzun daia? Simpleki, eraso sexisten inguruan, banuen beste bat prestatuta, Asironi iaz abestu niona, baina pentsatu dut orain ez dakit egokiagoa dela eraso sexisten inguruan zerbait egitea. Beraz, propio sortu zu, eraso sexisten inguruko jota bat hemen kantatzeko. Ia bertsolariak bezala, baina idatzi dut. Osongi, eskertzekoa da, salaketa hau jota bidez ere, eraso sexisten kontrako aldarria beraz, jota baten bidez, eginen digu oraintxe bertan, Mila Martínez Gaurrieta joterak Euskal Herria irratian. Hartzen dudan ton hori. Erasorik ez onartu, emakumeak beti aurrera. Erasorik ez onartu, salatu beharrezkoa denean, eta gozatu zure festan, eta gozatu zure festan, emakumeak beti aurrera. Eskerrik asko Mila gurean JRR hori kantatzeagatik, are gehiago propio sortu duzulako eraso sexisten kontrako aldarri gisa, mila esker. Mila esker zuei. Eta mila esker etortzeagatik eta momentutxo hau, unetxo hau eskentzeagatik. Eskerrik asko zuei. Ongi segita, ongi pasa gaurkoan. Berdin, saio, agur, potxola.
musika eta hitzari tarte egiten diogu, entzuten ari garen doinu hori, Asian da Foundation taldearena da. Gaur, 11:00 aurrera, kontzertua eskainiko baitute Foruen plazan, eta hiekin batera B-Nation taldea izanen da. Ordu biterdiak arte beraz, kontzertu aparta entzuteko parada eta ikusteko parada. Bestelako gonbidatuekin jarraituko dugu aurrera, eta entzierroari buruz solastuko gara segidan, gure artean daukagun Hernaniar gaztearekin. Julen Iraola, egunon eta ongi etorri? Egunon, bai. Bueno, gaur ere korrika egin duzu estafetan. Hoi da, bai. Egunero estafetan korrika egiten duzu. Bai, lehenengo zatian. Bueno, eta nola izan da zure gaurko entzierroa, oroar, garbia, azkarra eta zauritu gutxi izan dituen entzierroa izan delako, nola ikusi duzu zure begietatik? Bane begietatik, hoxe, sin más, ondo, bastante ondo, egia esan. Lehenengo, bizitzen zetozten, bidea irikitzen, eta hortxe zehoze egin dugu. Bueno, eta tarteak sortu dira, sartzeko, ukabilkada asko, nola izan da? Bueno, hori betikoa. Azkenian tartea gonean, ukabilkada beti daude. Egunero aritu zara zuen zierroan korrika, pentsatzut atzo jendetza egonen zela, eta gaurkoan askoz jende gutxiago. Bueno, egia esan nik aste bukaeran ez dena baritu jende gehiagiz zegoela. Adibidez, lehenengo bi egunetan, bai, 7 eta 8 bai, baina beste egunetan ustez gutxiago ondiala. Bai. Eskerrak asteburuan nahiko arinak izan direla ere, ez da? Nahiko azkarrak eta garbiak. Bai, bueno, larun batean izan genuen sustua, zean zezena gatu zalako Santo Domingo kalian, baina lehen urten bezala, baina bestela bai ondo juntzan. Bueno, larriagoa, okerragoa eta arriskutsuagoa izan zen aurrekoa bezperakoa, ez da? Bai. 8koa oso kerezpanago. Bai, 8koa, zebadago, bai. Atzera eta aurrera egin zutelako zezerek, batez ere batek telefonikatik Mercader eskaleraino egin zuelako kontrako entzierroa osatu zuen kasi. Hori da, hor zue gustora, ez da? Bueno, gustora ez pentsa. Hor larri, ez? Ia behin pasata pentsatuzu gaindituzula eta ez da hola izan. Gauza da, bai, gustoa, jendia tartea daudelako eta horrela, eta hor baitare zezenen ritmoa ez dalako altua, bastante suabea zan, eta orduan sartzeko errexago zan. Bueno, gaur ganadutegia zein zen? Jandilla. Jandilla. Hoiek neko xorrotxak izaten dira. Hori da. Bai, famoi dute, beti danik zerbaiten dute, eta gainea, korna asko ematen, bai. Bueno, kolpe zenbait hartu dituzu, ez da, entzierroetan, aurten? Lehen erakutsi guztu eta bauzkazu, ez da, ebaki batzuk. Bai, bigarren egunean eroin nintzen, zezen baten aurrian, justo Mercaderesera juntzan zezenan aurrian eroin nintzen, telefonikan, eta nekin estropu zintzunean, buelta mantzun, eta horra esizan dana. Zezena gainetik pasatzitzaizun orduan. Bai, eta gehiago baita ere, hirugarren entzierroan, Jos eskola reunian, hortxe erdin egon, eta batek kamisetatik heldu zian, eta baita ere dena gainetik pasatzitzaizkidan. Bueno, arrisku gehiago daukate inguruko lagunek zezenek baino, sarritan? Bai, normalian zezenak aurrera juteia, eta lagunak beti nahi dugu zezenan aurrian jarri noseke, eta hor kompetentzia asko dago. Bai. Bueno, Hernanitik egunero joan etorrian ibiltzen zara, nola egiten duzu? Ez, aurten 3. urtean erabakin un pixu bat hartzea. Zu bakarrik edo lagunekin, Julen, nola egituzu? Bai, hasieran lagun batzuk hitz egin nun eta etorriko zian, baina ez ezkoa esan zidaten, eta orduan ni bakarrik hartuet. Pixu bat. Gero parranda ere egiten duzu edo bakarrik entzierroa? Saioa, ez dakizuna da, familia batekin dagoela pixuan, ez da? Bai, familia batekin oso gustu dago. Ongi zainduta egonen zara, arropa garbi ekarri duzu, ongi jaten duzu, ongi afaltzen duzu, eta gainera etxekoek esango dizute 12an etxean. Oso gaztea zarelako horitik. Ez pentsa. Etxekoek animatzen zaituzte gehiago ateratzeko edo? Ez, baina, nik normalian pasatzet, eguna kanpun pasantzet, ez dakit etxean egoteko, nahiago kanpoan egon eta lan gutxi eman. Bakarrik loiteko juten naiz. Bueno, beste 4 entzierro gelditzen dira oraindik, ez da? 3. 4 esan dut, baina 3. 3 gelditzen dira, eta 3 horietan ere korritzeko, lasterka egiteko aukere izanen duzu, eta asmoa ere. Asmoa behintzat, bai, gero aber nola bukatze duen, espero ondo bukatzea. Bueno, eta gero Nafarroatik lasterka egiten duzu, beste zenbait entzierrotan, Gipuzkoarra zara, Gipuzkoan entzierro gutxi Deban, ez da? Deban bakarra eta Iskuena bakarrik. Hori da.
Eta Nafarroan korrika egiten duzu beste zenbaitetan? Ama puste baldin badia, bai. Nola sortu zen tradizio Hernanitik Iruñera etortzeko eta entzierroan korri egitekoa? Ba, tradizioa, ez da tradizioa, baina beti gustatu zaizkit zezenak eta horrela, eta orduan, telebistan ikusten, eta orduan, behin erabakin, ja erabakia neukan betidanik ateako nintzala, no? Eta, 18 urte bete nitunean, lehenengo aldizatan nintzen, eta hortik aurrera momentuz. Dena den, aurretik ere beste egunetan, elkarrizketatu izan ditugu tarte honetan, Debako lagunak, Donostiako lagunak, etortzen zaretela, zenbait lagun ez da, Gipuzkoatik gurera, korrika egitera. Afizioa dago. Egia esan Gipuzkoan, suerte txarra dugu, sokamuturrak edagolako. Ondo dagola, baina, entzierro gehiago baldin bat zeuden, hobeto gongo zan. Eta Azpeitian ere zezenketak izaten dira, ez da? Bai, ez nahi zinozkun, eta juteko asmo daukat, aurten, egia esan. Iruñean joaten zara, zezenketetara? Bai, gaur atxaldian, atzo junintzan, eta larun batean ez, 6ean junintzan baitare. Oso ongi, Julen Iraola, mila eskera unitz, eta hurrengo artean ere gurekin izanen zara, ez da, hurrengo urtean? Ikusiko dugu, deite bali maiatzute, bai. Bueno, venga, kontu zibili eta aurrera. Animo biharko entzerrerako ere. Bale, eskerrik asko. Ordu baterako 18 minutu bestarik ez, San Fermintza saioa egiten jarraituko dugu hementxetik. San Francisco plazatik zuzenean Euskal Herria irratiaren sintonian eta Xaloa telebistarekin elkarlanean. Ordu baterako 14 minutu besterik ez, San Fermintza saioan jarraitzen dugu musika eta hitza uztartuz, eta segidan apur batean dantza egiteko asmoa ere badaukagu, edo dantzaz hitz egitekoa behintzat, dantzariak ditugu gure artean, eta esate baterako Aritz Ibañez gure etxeko adiskidea handia, egunon eta ongi etorri. Egunon, eta mil esker. Tesi doktorala nahi dugu, dantza eta San Ferminak nahi duzunean aurrera. Olako galdera orokorra, ez? Bai, ez da, eta sakona. Bueno, karriketan dantza etengabekoa, ez da, esate baterako txupinazotik abiatuta, ez da, saio nagusienan ikustut Foruen plazan izaten delako, ez da? Bai, baina ez hori bakarrik, gauza bat da dantzariz jantzita, hori, bueno, San Ferminetan hainbatetan tokatzen zegu, baina nik uste dantza berez dela San Ferminetako osagaietako bat, beti presente dagoen zutabetako bat, ez? Bueno, jana, edaria, musika, zezenak batzuendako, eta dantza, ez? Dantzatzen delako peinekin, dantzatzen delako kasik txupinazoan ere bai, dantzatzen delako dianetan, eta gero dantzariz jantzita ere, hainbatetan, esate baterako uztailaren 6ean Foruen plazan, edo guri tokatzen zaigunez, baita uztailaren 7ean eta 14ean ere. Bueno, eta erraldoiek ere dantza egiten dute, goizero, aurrez inguratuta, gure artean daukagu, konparsarekin batera gaita jotzen ibiltzen den musikaria, Baigorriko semea, Ibai, Indart, egunon zuri ere? Egunon, mil esker. Bueno, eta gaitarekin ibiltzen zara, baina ez bakarrik konparsarekin, egun osoan zehar gaita ondoan daramazulako, ez da? Bai, hori da, gaitero batek egunean baitu hainbat ejol konparsaz gain, bai dianak, bai zezenetan, bai bailableak, baina akturik potoloena da denbora gehien hartzen duena, bai konparsaren nahi zaituna. Zenbat pasatzen dituzue azkenean gaita jotzen edo musika egiten zuen San Ferminetan, egun bakar batean zenbat? Egun bakar batean konparsarekin pasatzen alda goiz osoa, atxaldean zezenekin bizpairu horren, goizean horren badianetan, eta bailauletan ordu diola. Noiz bai lo egiten alduzu ere bai. Atxaldetan bereziki, sestak egiten dira, hor baliatzen da, hor da momenturik lasaiena. Ez du, goizetan gaitaren soinua esate baterako dianetan oso goxoa izaten da gure tinpanoentzat ere lo egiteko, ez da? Bizilagunentzako pia deskertzen dute. Hortxe, nola sartzen den, tinpanotik? Dependitze pertsonak, batzuk eskertzen zaituzten biziki polita dela, baina egia da jende gehiena ez dela ez konten egoiten. Ibai, zuk ere dantza egiten duzu?
Bai, nik ere bai, dantza pixka bat, bereziki musika, baina. Bueno, gizon multimedia, tekla guztiak jotzen dituen artista. Bai, Igorriko semea zela, eta nola etorritzen zara San Ferminetan, nola sortu zen aukera hori? Bai, Igorriko aiteroek ukan dute lotura handia hemen Iruñeko aiteroekin, gero bestalde ama Iruñekoa dut. Beraz, beti lotua izaniz hemen San Fermineri, eta azkenengo gogoa piztu zitzaian kipi-kipitatik gaita jotza hemen eta hola, eta hemen bukatu dut. Eta lortu zu. Bai. Bueno, betiko dantzak ikusten ditugu San Ferminetan, klasikoak eta konparsarekin eta bestelakoak. Baina berreskuratzen ari dira zenbait dantza ere, ezta? Hori ere ikusten ari gara San Fermin hauetan bereziki, esaiguzu? Bai, badira ekitaldi berri batzuk ez, gainera udal gobernua aldatu denetik, esanen nuke, badera beste sentsibilidade bat, edo sortzen ari dela beste aukera batzuk. Bai, beti eduki du, baina esan nahi dut lehen aipatzen genuen dantzariz jantzitako dantza horiek, edo baita beste ekitaldi batzuk, esate baterako atzo, eta baita iaz ere, lehendabiziko aldiz egin zen jauzien besta, Gazteluko plazan, hor, musikari talde batek jauziak jo zituen oren terdiz, eta nahi zuen guztiak, hor jauziak eta baita fandango eta harina-harinak eta bestelako dantza lotuak egiteko aukera izan zuten. Gero, iaztik ere, ordizitik okerez banaiz etortzen dira bere garaian, 19. mende erdialdean Olano, Gipuzkoako dantza maisua, etorri zen Goierritik bere dantzariekin, Aralarren barna oinez San Ferminetara dantzara, eta hauek, Oinez ez dira etorri hau. Bai. Oinez etortzen dira haiek bezala, pixka bat oroituz, ez, gaur egun ere, Iruñan badira, esate baterako udalak baitu bere dantzariak, baina ala ere, etortzen dira eta txustut soka dantza egin zutela, Olanoren dantzariek egindako ura gogoan. Aritz, musika guztiek eta dantza guztiek badute bere jatorria ere. Esan daiteke, San Ferminetako dantza bereziak ere badirela gureak, oso gureak direnak hemengoak, oso hemengoak diren dantzak. Ez nuke esanen orain San Ferminetako dantza berezkoak daudenik, baina bai dantzatzeko ohitura hori edo esate baterako prozesioetan dantza presente egotearen ohitura hori, ez? Lehenengo testigantzak dira 16. mendekoak, 1596koak okerez banaiz. Ziren Iruñeko dantza maisuak, baita kanpotik etorritakoak ere, eta izaten ziren inkluso olako lehiaketak, uztailaren 6an, bezperan, hainbat dantza talde, edo, ez gaur egungo dantza talde eredua, baina 8 dantzariko taldeak, haien dantza maisuarekin, haien dantzak aurkeztu eta esate baterako lehiaketa hori irabazten zuenak, parte hartzen zuen urrengo egunean prozesioan, ez? Eta hori mendez mende, 19. mende hasierara arte, hori garai hartan izan ziren gerrekin eta garai hartako erregeen zenbait aginduekin bukatu zen. Harik eta Iruñeko udalak bere dantza taldea sortu zuen arte 1989an, eta ordutik ere Iruñeko ospakizunetan edo zeremonialetan dantzaren presentzia ofizial hori, oraindik ere jarraitzen dena. Momentuz, zuk aipatzen zenuen bezala, ez dago dantza bereziri San Ferminetarako, baina gure asmoa bai da hori sortzea, ze beti dantzatzen dugu, udalplazan dantzatzen dugunean, hango edo mengo... Dantza sortu nahi duzu Iruñekoa bertakoa San Ferminetan dantzatzeko. Hori da, urtero, egun horietan errepikatzeko. Hori abiatu genuen duela 9 urte proiektu zabal bat, esate baterako San Fermin txikitan egiten dugu ezpata dantza, San Fermin aldapakoarena, hori urtetik urtera errepikatu duguna, baita San Blas eta San Juan egunetan soka dantza egiten dugu, eta hurrengo urratsa litzateke, udalplazan dantzatzen dugun bakoitzerako, uztailaren 7, 14, irailaren 8 batasunean privilegio eta San Saturnino egunerako, dantza sorta bat sortu, 10 bat dantza, eta egun bakoitzan 4, 5 egin. Zakit, jada hori martxan note dagoen, hasi zaeten koreografiak egiten, edo pausoak egiten. Baditugu doinuak, baditugu jantziak, falta zaigu garrantzitsuena. Koreografia hasi ginen aspaldi, baina egia esan urteko martxarekin zaila egiten zaigu tartetxo hartzea eta horri dedikatzea, eta asmoa genuke 2017ko San Ferminetarako prest izaten, baina agian gehiago aurreratzea da.
hori da asmoa eta ia heltzen gara. Bueno, hemen esklusiba 2017ko San Ferminetan Iruñeko dantza propio izanen dugu. Bueno, espero. Azpimarratuko dugu gola eta pixkat presio egiteko. Behin esan da, orain egin beharko dugu, hori da. Aizu, euskal kulturaren inguruan aritzi bainez, ikusten dugu bertsoetarako afizioa gero eta zabalagoa dela, eta esate baterako kantatzekoa ere abesteko karriketan, kantuz ekimenaren arrakasta ikustea besterik ez dago, eta baita dantzarako ere iruditzen zait, ezta? Lehen ikusi ditugu, 100 aur izango ziren, 100 ume hementxe dantzan plazan, uste duzu arrobia eta badatorrela beste jende bat gazteagoa zuen lekuko hartzeko moduan. Hori da pixka miraria, ez? Gaur egungo munduan nola dagoen antolatua eta esate baterako futbolak eta MTVk eta daukaten indarra ikusita oraindik ere horren beste ume gure dantzak egiten aritzea, ez? Bada arrobia, Iruñan badira dantza talde asko, agian gehiegi, esan nahi dut garen poblaziorako askotan larri biltzen garelako batzuk eta besteak dantzariak biltzeko, ez? Baina afizioa bada eta ez bakarri jende gaztearen gan, baizik eta adineko jendea ere biltzen da, esate baterako hilabete bakoitzeko hirugarren larun batean egiten den karrika dantza horretan ere jende asko parte hartzen du dantzan, atzo aipatu genuen jauziaren besta hori, gero herri San Ferminen txokoetan ere badira edo izan dira dantza plaza ekimenak eta hola musika jarri eta jendea dantzan aritza bestelako presio hori gabe, gustua dutelako, eta hori ez bakarrik Iruñan, baizik eta Euskal Herri osoan poliki-poliki zabaltzen ari den olako olatu bada. Jendeak baduela dantzarako zaletasun hori errezalda, zuei jotzen zuen musika eta jendea segituan jartzen ala? Bueno, gauza guztietan bezala, batzuei kosta egiten zaie, beste batzuei baino gehiago, ez? Baina badira olako ekimenak esate baterako ez dakitze egunetan, Aiko taldea hariko da San Ferminetan ere, eta horiek egiten duten dantzaldi pedagogikoa, ez, esanen dugu. Dantzaldian berean erakusten dute urrats, simpleak, baina egia da, haiek diote eta hola da, dantzatzea oso erresa dela. Eta gero badira graduak, baina beste termometro bat izan daiteke aritz maiatzean, ez dakit, ekainan hasten dira, eta astearte oro eta ostegunero izaten dira txistuak eta gaitak Gazteluko plazan, ezta? Eta hor jendetza ikusten da beti? Bai, jendetza ikusten da, agian ez guztiak dantzan, jendeak maite izaten du txistu eta gaita doinuak erentzutea, baina egia da duela urte batzuk dantzaldi hori ez direla desertu bat. Eta orain jendea animatzen da. Agian ez da, astearte eta ostegun arratsaldeak eta astean zehar agian ez da unerik egokiena dantzarako, hori ere pentsatu beharko litzateke ez, baina hala ere jendea animatzen da arratsaldea libre duena, handik pasa eta dantza pare bat egin eta etxera ez, eta hori ere ikusten da. Zuk ibai nola ikusten du, horrekin etorrika nola ikusten du Iruñeko jendea dantzan? Baldar! Bai, jendea ari da dantzan. Bai, berak erantzuna, jendea ibiltzen da dantzan trajez, baina guri ere gertatzen da kajiketan potez ibiltzerakoan gaitak ateratza eta hor jendea guazten dira jendea animatzen. Baxe Nafarroan, iparraldean eusten diozue gehiago, hemen baino gehiago, ez dakit, eusten diozue euskal kulturari esan edut batez ere dantza, kantatzeari badakit, abesten zabiltzatelako gu baino hobe, askoz hobe, eta dantzan ere berdin gertatzen da? Ez hemen bezain bat, baina ahaleginak egiten ditu kultura hori sustatzeko, dantza eta musikarena, eta gero leku ezberdina dira, hemen Iruñan beste giro bat da, eta gu Baiokin beste giro bat dugu, eta beste egiteko manera bat. Baina dantzatzen dela. Aritz, atzo, estatu batuetatik etorritako dantzariak ere ikusi genituen hemen, ezta? Boisekoak. Hori da, bi aste emanen dituzte Euskal Herrian, iaz ere etorri ziren ikastaro batzuk emateko eta aurten talde handiagoa. Eta aukera sortu zitzaigun gure taldeko lagun bat iaz boisen egiten duten jaialdi festa handi horretan izan baitzen eta bera San Ferminetan dantzatzeko aukera, hortzadar eta duguna taldeek gonbidaturik eta jauzien festan izan ziren eta txaldean San Jose plazan dantzan eta erakutsi zigut unkigarria izan zen ikustea nola
bueno, agian hirugarren belaunaldiko, Estatu Batuetan, Euskaldunen hirugarren belaunaldiko seme alabak nola oraindik ere eusten dioten, agian euskara jakin gabe, agian lotura gehiago izan gabe Euskal Herriarekin, baina dantza da lotura hori mantentzeko modu indartsu bat eta gainera oso ongi ari dira dantza. Jotzera etorri zarete, txistua eta gaita jotzera etorri zarete, baina trikitilariak ditugu, 30 edo 40 izango dira. Nahi baduzue, musika entzuteari ekingo diogu segidan, bestela azten badira trikitilariak, nik uste dut ez dela izango manerarik hemen entzuteko musika, bomboa azten da, nik uste dut mehatxua gainean daukagula. Haiek entzuten ari gara, musika zuzenean, trikitilariak, dantzan ere hasi dira. Dantza hau zein da, Aritz? Bueno, hau da plazako dantz. Badagola Europan zirkuito bat, eta honi ditzen zaio txapeloaz, ez da berez Euskal Herriko dantza bat, nahiz eta azken urte hauetan sustrai hartu duen, edo batez ere plazan dantzatzeko musika jotzen duten taldeek asko jotzen dute, eta beraz jendeak dantzatzen du, baina, nik uste dute Frantziatik datorren dantza dela. Bueno, eta gaita trikitisarekin, txistuarekin, ongi ezkontzen den instrumentua izaten da, musika tresna? Gehienetan gaitaren arazoa izaiten da volumena. Nahiko autista da, apur batean, ez da gaita? Edo ez? Bueno, baina orain ja, gaita pixkat evoluzionatuz joan da, lortzen dute gaitari ton hori jausten, eta bai hasten dela fanfarre eta horako taldeetan hasten dela entzuten gaita, baina negia da oso zaila izaiten dela gaita integratzea. Beste guztiak estaltzen ditu. Aritz Ibañez, oso iruindarra da, nola dijoaz festak? 5. eguna dugu gaur. Iruindarra naiz eta punto, hemen jaioa. Duguna taldekoa, eta giro guztietan ibiltzen zarena, ez da? Esate baterako prozesioaren barruan, bestelako Iruña Pamplona bat ikusten da hor, ez da? Duguna taldea aspalditik gainera, ez da? Udal dantzariak, garai batean, gero udalak erabaki zuen dantzaririk ez izatea, ez da? Duguna taldea ibiltzen zarete hor prozesioan. Hori berezi izaten da, alde batetik badago kultxo erlijioso hori, eta hor bakoitzak badu bere zera, baina nire ustez, hor prozesioarena baditu beste elementu batzuk ere, eta niretako ez da ekitaldi erlijioso bat bakarrik, baizik eta da sedimentazio baten ondorio beste batzuk diren bezala, inauteriak edo San Juan eguna edo, eta egia da, horre jende asko elkartzen dela prozesioan, hori barrutik ikusteko aukera dugu, gero igandetan, bestetan ez da horren beste jende biltzen, beraz, izanen du beste zerbait ere, nik. Hor badira erraldoiak, txistulariak, gaiteroak, dantzariak, eta nik uste horre guztiak iten duela bat, iruindarren imaginarioarekin, eta jende asko maite du, beste batzuk ez, ni ez nahiz hortan sartuko. Aritz Ibañez, nik uste dut pieza hau amaitzen ari dela, musikari utziko diote, dantza egiteari utziko diote, bitartean prestatuko bazina, eskertuko benizuke, eta mugaz bestaldera eginen dugu berriz ere. Ibai Indart, asko ibiltzen zarete, Nafarroan batetik bestera jotzen, edo Iruñera etortzen zara, eta hori izaten da zure bolo nagusiena, pensatzen dut, baina bestelako tokietara ere egiten duzue? Bai, bolo nagusia janduzuna izaten da Iruñakoa, baina gero egia da, Baigogin beti ukandugu ohitura txikitzea gemanak Nafarro osoarekin, beraz bai, gu ibiltzen gira hainitz Elizondon, Tuterara, Tafaiara. Oso ongi, Aritz Ibañez, txistuarekin prest daukagu. Oaintxe, hori da. Aritz Ibañez txistuarekin entzunen dugu segidan, aurrera nahi duzunean.
Tropero bat, Aritz Ibañez ziztua jotzen. Mila esker gurekin izateagatik Ibai Indart eta Aritz Ibañez, nahi duzuen arte, eta segidan bestelako mezuak irrintzi dorretik Euskal Herria irratian, Xaloa Telebistarekin elkarlanean. Sanfermintza saioa egiten ari gara Euskal Herria irratian zuzenean San Francisco plazan, ordu batak eta 10 dira jada eta heldu gara programaren parte berezi batera. Izan ere, 3 gonbidatu ezin garrantzitsuago batzu dauzkagu, izan ere, hauen eguna da, gaur aurren eguna da, eta guk ere 3 gaztetxo ekarri ditugu gurera, Eneko, Maili eta Ainoa, zer moz? Ongi. Ongi eta horri. Pozik altzate Sanfermintza saioan? Bai. Esan dugu aurren eguna dela gaur, baina ja pasaire egun batzu Sanferminetan eta zuek asko gozatzen duzu, ezta? Gustatzen azterkizu? Bai, asko. Konta izazuek, zer den gehien gustatzen dezuena, Eneko, txandainaren gara, manan. Barrakak. Zer da gehien gustatzen zezuna? Barrakak? Eta ze barraka? Pentsatu dezagun, beldurrezkoak, noriak, azkar gutuzen horiek zeintzu? El de circuitos. El de Bitterbeat. Bitu. Eta zuri behi zer da gehien gustatzen zezuna Sanferminetan? Ez dakizu, aukeratu beharkoa zen, bakarrik ekintza bat, bakarrik ikuskizun bat, zein izanen zen? Zezensuzkoa, barrakak, ez dakit prozesioa igual edo meza? Meza? Zei, barrakak dira gehien gustatzen zezuna? Zailan altzarete da? Bakarrik noriara. Bakarrik noriara, baina norian dira? Donibaren dagoen nori horretara edo beste noriara? Handira joan zarete. Eta zu Ainoa? Lagunekin egotea. Lagunekin egotea, zer egiten duzu lagunekin Sanferminetan? Jolastu. Eta gurasoak zer modu Sanferminetan zuekin, non importatzen aldira? Bai. Egoten dira, haiek parrandan edo zuekin egoten dira? Batzuetan parrandan. Batzuetan parrandan dio Ainoak, Zuenak, Eneko eta Maili? Nireak. Pentsatu behar dugu, pixka bat? Ama nirekin eta aita lanean. Ama zurekin eta aita lanean, hori da. Aita lanean dago teknikari bezala, hemen txirratian. Eta konta idazue, gaur aurren eguna da eta gaude puzgarriak, gaude txotxongiloak. Zer ikusi behar duzue zuek? Zer egin behar duzue gero, badakizue joan behar zarete kontatzera barraketara? Ez dakizu ere zer egin behar zuen? Bazkaltzera. Bazkaltzera, eta zeinekin bazkaldu behar duzue, Maili? Aiton amonekin. Aita eta amarekin. Kalean edo? Aiton amonekin. Aiton amonekin, barkatu gaizki ulertezu. Kalean edo etxean? Kalean, karo, nola ez parrandera altzara zuere. Iska bat bai, ikusten zaizu irriparre hortan. Eta zuk Eneko zegin behar duzu gaur, zein da zuen plana? Badaki, joan nahi zela nire amona eta aitonaren etxera bazkaltzera. Zuera aitona eta amonarekin joan behar zara. Plan polita daukazue. Eta gero gauen galdetu behar zuen, ez dizuen galdetutan, su festak gogoko aldituzue, su artifizialak. Bai. Eta zentzuk izan dira politenak orain arte? Atzokoak, eren egun izan zirenak? Nire etxe eta atzokoak. Atzokoak izan ziren? Bai. Nire Oskar, ilobak ere bai, eta daukat 6 urteko ilobatek, eta esan zen atzokoak izan zirela mundu osoko honenak, hori esan zen, eta Sanfermin guztitako honenak ere bai. Bueno, oraindik falta dira egun batzuk Sanferminak amaitzeko, eta ez dakit daukazuen zerbait berezia egin nahi duzuela, barraketara berriz joan, zirkora, entzierrora, auskalo, baduzue zerbait egin nahi duzuena Sanfermina bukatu horretik? Ez, bueno, parranda pixkot bai, ez? Dantza gustatzen altzezue? Bai, eta dantzatzen alduzu etxerangekin eta? Bai? Eta dantzatan parte beste zerbait, lehen hemen entzun ditu jota, kontzertuak, roka, popa, zein musika entzule aldituzue, kontzertuak ere edo ez? Kontzertuak ez. Hori igual ja 15 urtekin edo zarxiagoa zaretenean, eskerrik asko hona etortzagatik, Eneko, Maili, Ainoa, ongi pasatu zu Euskal Herria irratian? Bai.
Bai, plazer bada, eta nahi duzuen guztietan etorri altzarete, hartzen zaituztegu gustu handiz gainera. Bale. Eskerrik asko eta besarka, eta nahi baldin duzu zerbait esan, zuen gurasoi edo mikroa bentsa eukatzu eskuartean. Ni ez. Zurik ez, gurasoentzako hori ere bada seinale bat, eskerrik asko eta ongi segi, bale? Mundialdi badenei. Eskerrik asko. Ordu bata eta 18 minutu zuzenean jarritzen dugu San Francisco plazatik San Fermintza saioa egiten. Ordu biak arte zurekin izanen gara, hitza eta musika, oraintxe etorriko zaigu Joseba Irazoki, artista handia, beratik etorriko zaigu, eta musika zuzenean entzuteko parada izanen dugu, baina aurretik hitza. Bakartxo Zabaleta, egunon eta ongi etorri. Egun ondenai. Eta hementxe, 50 metrora daukazu Kampana taberna, ez da? Hori da, oain dela 18 urte, hor dara makit 18 San Fermin. Bueno, eta batez ere, urrezko garaia sasoia izaten da zuentzat, tabernentzat, jatetxeentzat, San Ferminetako garaia hau, ez da? Bai, San Ferminak parte importante badia, gero urtea luzea da, eta behar dugu urtean ongi pasatzeko. Bai, laguntza handia ematen dizuetela San Ferminek, ez da? Hori da. Bueno, eta zuek eskaintzen duzuen zerbitzua Kampana kalean dagoen Kampana taberna horretan, zein izaten da? Pensatzen dut goizetik eta gaueraino egongo zaretela hor zuta fuego lanean. Bai, bueno, goizean oso goiz irekiez, baina 11 aldera hasi bermutarekin, gero bazkariak kubatak, kopak eta ia gauarekin enpalmatu, gauean bokatak eta hori. Bueno, eta orain lasaixeago, ez da? Astelenarekin nabaritzen da amaitu dela asteburuan pensatzen dut bestelako bezeroak ere etorriko zirela, ez da? Gaurtik aurrera etxekoak gehiago. Hori da, asteburuan herrietako jende asko, eta oain hasiko gara arnaz hartzen. Bueno, eta zer da eskaintzen duzuena bereziki? Edatekoak aipatu dituzu, baina jatekoak, esate baterako, eseri eta lasai egoteko eta platera gozatzeko aukera ematen duzue, batez ere ogitartekoak, bokatak? Eguerdian baditugu plater kombinatuak, eta gauean bokatak. Ezin da besterik egin gauez. Bueno, eta fisikoki eusteko, nola egiten duzue San Ferminetan? Ez dakit, 9 egun luze izaten direlako, ez da? Goizez, arratsaldez, eguerdian eta gauez ere? Bai, berezikin nik egoten naiz goizez eta gauez, edo, bentsat goizeko ordu batak arte. Baina, indarrak hasieran eman dugu dena, eta oain ja burua eta gorputza berantzoa, baino irrifarrea eta animoa gorantz, orduan batak bestearekin ekilibrioa mantendu. Bueno, eta gertatzen da, eta guri ere gertatzen zaigu, eta beste hainbat lanbidetan, ez da? Hasieran bai indarrez, baino gero automata batzuen modura, ez da? Gauzak egiten dituzula, automatikoki. Bai, automatikoki eta asko pentsatu gabe, ateratzen dira, Kopuruak aipatuko ditugu, nahi baduzu esate baterako ogitartekoak zenbat egunean edo nik zer dakite garagardo litroak zenbat egunean kalkulo bat egiterik badago edo San Fermin osoak hartuko ditugu nahi baduzu? Zer diozu? Kontutan hartu oso taberna txikia dela eta aukera ez dela beste lekuetan, kalea ere ez da oso kale zentrikoa, baina hala ere bokata asko, ez dakit, 100 piko edo 200, 600, 500, ez dakit. Bai, eta, San Ferminetatik aratago esan dugu urte osoan zehar ere hortxe zaudetela tabernan, ez da? Bai, orain bertan urte osoan ostiral da larun batetan bakarri gaude. Baina ja urteak eta urteak horregunero igandea festa hartuta. Ostalaritza ofizio gogorra delako, ez da? Oso gogorra, baina guztea ere oso zaila da. Bai, dena den eusten diozu, apur batean nabari da alde zarrean behera egin zuen ostalaritzak, ez da?
azkeneko urteetan uste duzue berriz ere gora egiten ari dela, beste zenbait taberna zabaltzen ari direlako, beste tankera bateko tabernak dira horiek, zabaltzen diren berri horiek, zer irudi daukazuzuk begietan? Bueno, lana igotzen ari den edo, nik uste dut aldatzen ari dela. Eguneko lana gehiago, igual lan gehiago eta parranda gutxiago gauez, eta bai igual urte txar batzuen ondoren pixka bat igotzen ari dela uste dut. Bai, eta gero ere sortzen ari dira, bueno, aspalditik ez dakit, baina sortzen ari dira juebintxoa bezalako fenomenoak, ezta? Horrek, apur batean uste duzu igual, asteburuari kalte egiten diotela, ostegunean bai, jendeak gogoz eta indarrez ateratzen da, eta negozio polita egiten dute tabernek, baina gero apur batean ez da jetxiko ostirala, horri ere ez dio kalte egiten juebintxoak? Zer uste duzu? Bai, hor eman duzu, bai. Niri adibidez, ostegunetan joepintxo ez dudala egiten eta ez dudala parte hartzen hortan, ostiraletan bai egiten dit kalte. Baina, bueno, badaukat ere betiko bezero ostiraletakoa, baina bai sumatzen da igual ostiralean jende gutxiago ateratzen dela. Larun batean berriz, buelta ematen zaio eta jende ateratzen da. Bueno, eta bezeroaren profilari dagokionez, ezta? Asteburuan esan dugun bezalaxe gehiago dira kanpotarrak, baina orain etxekoak, eta batez ere mugaz bestaldetik etortzen diren iparraldeko lagunak, ezta? Bai, bueno, iparraldekoak egunero daude hor jotake, eta ezakit sumatuko den orain gutxiago, berriz 14 aldera gehiago. Asteburuan herriko jende asko, baino egunero. Eta haiek ahosapai berezia dute, mugaz bestaldetik datozenak, ez dakit jaki bereziak eskatzen dizkizuete, edo konforme daude ematen diezuenarekin? Niri tokatu zaidana oso konformistak, denak berdin. Lau badaude, lau ontatik, lau bestetik, lau guztietatik, denak, bueno, jaten dute eta adaptatzen dira, bai. Beti edalontzia betea eta platera edo, baino, bai. Bueno, eta alkoholarekin badakizu sortzen dira ere jende arrotzen dela, arazo handirik izaten duzu tabernan? Eta horiek gertatzen direnean, ez dakit, zer egin behar da, lasaitzeko jendea edo? Suposatzen dut, beste tabernetan arazo gehiago dituztela kanpoko jendearekin. Nik bereziki oso bezero ona daukat eta jatorra, betikoa, euskaldun eta euskaltzale asko, eta arazo gutxi izan ditut, urte guz. 18 urtetan oso arazo gutxi izan ditut egia esan. Oso ongi, Bakartxo Zabaleta, mila esker honiz gurekin izateagatik, eta segi indartsu eta gogoz kanpana kalean, kanpana tabernan, aio eta ongi izan. Eskerrik asko, agur, agur. Estimatua dago gurera etorri izana. Ordu bata eta 25 minutu dira, San Fermintza saioan jarraitzen dugu, San Francisco plazatik zuzenean. Euskal Herria irratian, ordu bat aterdiak joak ditugunean, San Fermintza saioan jarraitzen dugu, musika irrintzi dorretik eta musika hementxetik zuzenean entzunen duguna segidan, artista handi bat dugulako gure artean, beratik zuzenean etorritako gizona, Joseba Irazoki, egunon? Egunon. Beratik etorria, baina ez dakit gaur etorri zaren, edo atzotik Dunkandu taldearekin jo zenuelako Foruen plazan, ezta? Hori da, bai, atzo etorria eta hemen lo egina, besta gutxi egina, orduan, bueno, formali bilin nintzen, eta, bueno, ongi. Bueno, bakarka eta taldean ibiltzen zara, ezta? Bai, bueno, batzutan bertzen dako gitarra jotzen, eta bertzetan nire kantu propioekin, bakarrik edo nire taldeakin, baina, bueno, bai. Bueno, atzoko kontzertuaz galdetuko dizut lehenik, eta behin Dunkandu taldearekin nola joan zen atzoko kontzertua, bendetsua izan zen, azer nolako gauak gozatzen ari garen egun hauetan Iruñean, ezta? Bai.
Justo kontzertu asterakoan euri pixkat hasi zuen, eta espero baino igual jende gutxigo egon zen, eta giro, egiarren ezen sobera giro beroa ezan, orduan pixkat arraro, erranen nuke. Bueno, gero ere, Duncan du sortu berria den taldea, ez da? Atzo bertan sortutakoa. Bai, hori da. Baina, bueno, egia da, orain bueltatu direla 14 urte eta gero, eta bueno, jendeak espero du ikustea, bueno, bere badago espektatiba do, baina atzo, bazegun jendea bainonez horrela gehiegi ere. Bueno, eta bira egiten jarrituko duzue pentsatzen dut, ez da? Iberiar peninsulatik. Bai, urrengo astean dugu Coruña, Madrid, eta gero, Mediterraneo aldean batez ere, baina bai. Hor ez dira gaizki bizi, ez da Mediterraneo aldean. Ondo gizitzira. Oso ongi, eta gaur herri San Ferminen giro honetan kantatuko duzu, ez da? Hori da. Eta plazan izanen da hori? Katedral ondoko plazan. San Jose. Bai, hori da. Oso ongi, eta gaur gauen, esan dugun bezalaxe, Joseba Irazoki, 9:00 aurrera ikusteko parada izanen dugu, baina horren aurretik, aurrerapena gurean. 2 kanta eskainiko dizkiguzu, lehenik eta behin, zer da kantatuko duzuna, Joseba? Batzuek iso, euria ari du dizkan egindako kantu bat, eta bueno, akustikoan jotzeko, bueno. Bueno, batzuek iso, euria ari du, 30 gradu ditugula Iruñean eta giro lehorra dugula. Nahi duzunean, Joseba, aurrera. Batzuek iso, bertzek hasia, hau komeri eskasia, gerraren trumo ikasia, izten ez da errasia. Batzuen dako argi, bertzen dako ilun, arma tiropun, denek solaz ta solaz ezin elkarri entzun. Tik-tak, tik-tak, demora, urtez urte badoa, etor bedi egoa, aize zarrak kanpora. Batzuek isio, bertzek hasia, hau komeri eskasia, denek solaz ta solaz ezin elkarri entzun. Tik-tak, tik-tak, demora, urtez urte badoa, etor bedi egoa, aize zarrak kanpora. Eskerrik asko. Txalo bero bat, Joseba Irazoki, arratsaldean esan dugun bezalaxe, San Jose plazan, 9:00 aurrera, bakarka, orain bezala, edo taldearekin etortzen zara, nola jotzen duzu horrelakoetan?
Pues bertze 3 lagunekin etorriko naiz, bajo, bateria, bertze gitarra eta ni gitarra, ordua laukote rockeruan etortzen gara. Laukote rockerua zuk esan duzun bezalaxe. Beste abesti bat gozatu nahiko genuke, beraz, titulua esan eta hortik aurrera kantuan. Ederki, Udaberriko eguzki. Udaberriko eguzkia. Gaitzake aditzeke kuku Gaitz galdu doez behar batek Utz gaitzake aditzeke kuku Zainduta edo Zaindu gabe Zainduta edo Zaindu gabe Joseba Irazoki, mila esker eta... Zueri. Berriz ere plazera izan da zurekin egotea, ekainan egon zinelako, Iruñean, ezta? Erki, bueno, placer. Erraldoien txokoan. Baita ere, bai. Bai, hitza eta kantua, ziklo horretan. Urtero etortzen zara, ezta? Bueno, gonbitzen hauze eta gustora. Gustora horra bizita egiten dugu. Eta Euskal Herria irratira ere bizita egiten diguzu urtero. Placer bat. Eta estimatua dago. Mila esker, eta nahi duzun arte, bestelako mezuak orain Euskal Herria irratian. Saioan ari gara oraindik zuzenean San Francisco plazatik, herri San Ferminak plataforma gonbidatuta
Eta egunero bezala euskalherria.eus eta 88.3.3an aurki gaitzakezu FM-en. Lehen aipatu dugu sexu erasoak izan dela Sanferminetan, atzo ere bortxatu egin zuela salatu zuen beste neska batek, eta horregatik gaur elkarretaratzea deitu dute, Gazteluko plazan izanen da 9:30. Peñak ere bertaratuko dira eta isili joateko deialdia egin dute. Horrez gain, badukagu beste gonbidatu bat gurean, Paris 365 proiektuko kide bat, egunon eta ongi etorri. Mi esker. Berdin. Zer moduz, zabiltzate Sanferminetan, ja 11. eguna dugun honetan? Ba, nekaturik. Normala den bezala. Nekaturik gaudela, ja. Baina, bueno, oraindik segituko dugu bukatu arte. Lehenik eta aipatuko dugu zer den Paris 365, izan ere bada proiektu zabala eta hildo asko dauzkana, eta komeni da gogoraztea horiek ere. Ba, Paris 365 da ekimen sozial bat, Iruñan herrian hasi zen ekimen sozial bat, duela ja 7 bat urte uste dut. Eta ekimen desberdinak ditu, edo proiektu desberdinak ditu ekimen honek. Azteko gehien ezautzen dena da jangela solidarioa, edo jantoki solidarioa. Jendeari eskaintzen dizkiozula egunero menuak. Eguneroko hori otorduak ematen zaie, 3 otordu egunero. Eta gero badira beste proiektu batzuk edo beste akzio batzuk, eta horiek dira janaria banatzea familiei, janariaren biltokiren bidez, denda moduan, zer gehiago, batukada txiki badugu. Hori, daukazue erabiltzaileen seme-alabek osatutako batuka, oso kuriosoa da. Eta polita askoa, gaina Sanferminetan badabiltza bueltak horiek ere. Bai, bertan ari ziren jarautak alian jotzen. Horretaz gain ludoteka ere badugu. Zerbitzu juridikoa ere badugu. Akogida, guk gutxi gora bera onartzen ditugu, bueno, onartu ez da onartu, atenditzen ditugu inolako laguntzarik ez duen jendea. Gainontzeko diru laguntzetatik eta gizarte sozialerako babeserako laguntzetatik kanpo geratzen diren horiek badute oraindik ere aukera Paris 365-ren aterpean egoteko. Horixe. Orduan banatzen altzai, janaria banatzeaz gain ere, laguntzen altzaie gelatxo bat izaten, bizitoki bat eskaintzen, atarpe bat behintzat, kalean ez egoteko, atenditzen ditugu kalean dauden pertsona batzuk ere, baina bueno. Gutxi gorara, zenbat erabiltzaile dauzkazuela pentsatzen zuen, halako estimazio bat eginen bagenu? Ba, nik buruz ez dakit, baina egunian 80 bat otordu banatzen dira. 80 bat otordu egunero hori jendetza azkenean urtero. Eta familiak zehatz-mehatz, momentu honetan ez dut buruan, baina 60 piko familia, eta horieta ez dakiz ema lagun diren, 200 lagun inguru, baina eguneko 60 pikoa aurrak dituzte. Hori da, egiten duzu zerbitzu sozial ezinbestekoa eta oso handia, eta azpimarratzekoa da Sanfermina diren honetan dirudinean hiria kaosea murgilduta dagoela eta besterik ez dagoela zuek segitzen duzuela zerbitzu hori eskaintzen. Zerbitzu soziala Paris 365-on ez da etetzen festak izan da ere. Ez da, hori sebera. Hori, nola funtzionatzen du? Zerbitzu batzuk bai ez ludoteka ez duzuela? Ez ludoteka eta zerbitzu juridikoa ere ez dago martxan egun hauetan, baina bai janaria banatu zaie erabiltzailei. Janaria berdin eman zaie? Bai, nun egiterik dutenei eman zaie janaria beraiek prestatzeko. Etxera eraman dezaten betire jaki horiek eta bertan egin ditzaten otorduak. Eta ez dutenek nun egin, etortzen dira eta catering zerbitzua dute. Eta hori egiten duzu ez zuen lokal ondoko gelatxo baten, ez da, biltegian? Bai, horixe. Non dago zuen tabernan segura eskin bate entzuten ari da eta pentsatu joanen naizea Sanferminetan? Ba, gure taberna dago San Lorenzo Karrikan, San Lorenzo 31 lehen lantzale taberna zena. San Lorenzo 31, Paris 365, jendea jakin dezan joan dadila konsumitzera izan ere batetikan. Ari zarete mantentzen menuak, otorduak eskaintzen dituzue, eta bestetik bauzue taberna bat? Horixe, Sanferminetan talde askok bezala taberna zabaldu dugu, diru pixka bat ateratzeko. Kontutan hartu behar da, joan den urtean atera zen etekin horrekin,
urtean zehar eguneko 14 Kubritzen duzue Kubritu urte duela. osoko gastuen euneko 14 San Ferminetan ateratzen zuenarekin. Beraz, bada data garrantzitsua eta bada arreta jartzeko modukoa, eta jendeak kontuan eukidezan orain joan ezkeroren lagunduko duela proiektua. Bai. Gaur bertan hor gozaltzen jende pila bat egonda, egunero 11-etakoak, Baskariak eta fariak ematen ditugu, tabernaskoak bezala, eta jende frankoari da Berez, 11-etakoak, Baskariak, afariak, País 365, eta gainera aipatzekoa da bolondresen voluntarioen laguntzari esker funtzionatzen duzuela. Bai. Zenbat bolondres dauzkazu izan ere, bada zifra ikaragarri handia. San Fermin hauetan bakarrik taberna martxan jartzeko eta funtzionamenturako, bolondresak bakarrik 200 bat izanen 200 pertsona borondatez lan egite musutruk nahi dutelako eta proiektua laguntzeko. 300 eta piko txandak betetzeko. Eta zu egon zara okerez manez txandak koordinatzen, nolako izan da prozesu hori, zer dipatxetan egon altzara inor lotu ezinik edo kontrakoa edo errez izan da? Egia esan, erraza egintzait, hombre, azkenean gelitu dira utxune batzuk, baina, bueno. Baina 200 txandak koordinatzea ez da lan makala eta... Hori koordinatzeko lan haundiena bolondrezak egin dute jendeari joan den urtean aritu zirenei banan-banan deitzen. Eta jende gehienak baietz esan du. Ate joka joan eta atea ireki ez da. Eta ez bakarrik txanda bat betetzeko, baizik eta, konkretuki badago pertsona bat, egunero 6-tik 14 egongo dena. Bolondrez bezala. Pertsona horrek orduan egin ditu San Ferminak, voluntario bezala, Paris 365 bere dena eskaintzen. Horixe, konkretuki beste batzu, bada jende bat 3-4 txanda egiten ari direnak, edo 5, edo... Eta oso kuriosoa da, jendea normalian baietz, ezetz esan dutenak izan dira, edo kanpora zijoaztelako, edo lanean zegoelako, orduan hori da ez, eta baten bat, hori dagoela, ez da, laguntzeko. Naiz eta lanean aritu, egin dute txandaren bat. Esan dugu taberna daukazuela, ordutegiari dagokionez, bakit goizeko 8etan irekitzen duzuela, eta itxi pentsatzen dut, ordu 2etan, buelta hortan? Ordu 2etan, 3etan jenderen araberan, bakizu, San Ferminetan askotan, batez ere astean zehar jarauta ez da Gaztelu plaza, orduan ja gelditzen da nahiko baju, eta batzutan ja ordu 2etan iztearekin aski da zen horregotea jenderi gabe, ez du merezi. Baina, ari gara... Ari zaret, eta amaitzeko esan behar nizun, San Ferminetan topera ibilita gero, berriz irekiko duzu, ustaiak 17 dituenean, ez da? 18an, 17 gandia data. Bale, 18an irekiko duzu berriz ere taberna, eta orduan erritmo normalera bueltatuko da, batezikan? Uste dut, ja, otorduak banatzen hasiko direle 19an. Zer, 18an pixka bat desmontatu, eta egokitu egin beharko da. Zer, 8 egun hauetan beste modu bat esantolaturik egondan, orduan... Emeretzean uste dut jazten direla, zerbila bulegoa baizabalik egongo dela, baina besteak ja... Eta zerbitzua ja martxan egonen dira. Eskerrik asko kontatzeagatik gurean olako proiektu ederra aurten ere aipatzeko azkeneko gauza izan zaretela txupinazoa botatzeko hautagaiak. Ez zaite aukeratuak izan, baina bai badela aitortza eta merezimendu hori jasotzea pentsatzut poztekoa. Hombre, oso pozgarria izan da. Ikastolen federakuntzak uste dut aurkeztu zuela gure proposamena eta bigarrena gelditu ginen. Orduan, bai. Eskerrak emateko guri botoa eman duten guztie. Zilarrezko saria daukazu ez Bai, gaitza genuen, Gaitza, oso gaitza genuen, zeren, klaro, etuli... Bada, nor, baino zuek ere bazarete, eta pentsatu jasotzea... Hiru indarren botoak uste dutulako zuek zaretela txupinazoa botatzeko hautagaitzarik iaia honenak edo behintzat balorazio hori jasotzea zuentzako izanen zen bihotzea analako plak bat egiten zuen zerbait. Oso pozgarria izan zen eta eskertu nahi diegu bai proposatugu gaituenari eta bai boto eman digunari ere. Hori da, eskerrik asko gurean izateagatik, gure partetik ere zorionak eta animo geratzen diren egun horietan alik eta gehien zukutzeko San Fermin hauek, mila esker. Berdin zuei ere. Ongi segi. Gero arte berdin.
San Fermintza saioa entzuten ari zara, San Francisco plazatireka ari gara zuzenean, herri San Ferminen gunetik, Euskal Herria irratian ere aurki gaitzakezu, 98.3 dialean. Eta horrez gain, Euskal Herria irratia.eus webgunean ere ari gara, zuzenean. Musika eta hitza izan ditugu bidelagun, eta gogoratu dezagun beste behin, bortxaketa izan dela takoneran gau honetan eraso sexista beste behin, ezta? Eta horren inguruan dituta daudela zenbait elkarretaratze arratsalderako saioa. Hori da, batetikan Errekoletak plazatik zutabe aterako da 9:00 Gaztelu plazara joateko, izan ere Gazteluko plazan 9:30 izanen da elkarretaratze masiboa. Horrez gain, zezen plazatik aterako dira peinak, isilik eta eraso sexistak errefusiatzeko pankarta eskutan. Eta denak elkartuko dira zita nagusi hortan Gazteluko plazan 9:30. Indarkeria heteropatriarkalari ezetz esateko eta orain arte gertatutako eraso guztiei aurre egiteko eta argita garbi ezetz esateko. Saio Alkaiza ematen du behintzat aurten gehiago gertatzen ari direla edo gehiago salatzen ari direla, ez dakit nabardura hori ote den. Mugimendu feministako kidei entzun da, horrekoan Idoia Arraiza Bilgune feministako kideari egindako elkarrizketa entzun nuen, eta berak esaten zuen zaila dela esatea. Azkenean, indarkeria sexista toki guztietan dago, festetan areageriago ikus daiteke, baino salaketa gehiago egoteak ez du esan nahi gehiago dagoenik, baizik eta agian kontzientziazio maila ere handia dela eta jendea gehiago salatzen dula. Bai, azpimarratzekoa dela erantzuna, gerozta gehiago erantzuten dela eta badela garaia herri bezala, beste gauza batzu salatzen diren bezala, honi erantzun irmo, gaitzespen tinko bat emateko eta aurre egiteko, eta hori ere plazan ikus dadila. Eta arratsaldean ere erantzuna zabala izanen da, seguru aurrekoan udaletxe plazan ikusi genuen neurrikoa. Ordu biak jo hurren ditugu, bihar arte izan beharko da entzule eta entzule Xaloa Telebistarekin elkarlanean ari garelako Euskal Herria irratian. Saio Alkaiza. Peier ginarena, plazer bat, eskerrik asko gurean izateagatik eta saio hontan laguntzagatik. Plazera da zurekin lan egitea noski. Aio eta ongi izan. Ongi izan.